Egunon eta ongi etorri Landabarira. Txakolingoa baserrian hola egonaldia animalik, irratia entzuten. Bai, hoitxe, Euskadi irratia hitzen, egun osoa. Egun osoa, ara, zizantzen duten, erreportaian, Bai. Ona, txukuna, anegoitu kapoiak eta danak eta antzan, ez da? Beharko? Gaur ez da, etorri animalikan honea, biankako bakarrikan. Bueno, claro, handik honeak hartzeko ez da proposala. Gaina animali zukaldian sartzen denean, seinale txarra. Butsako ez da ino. Gaur hemen, Txakolingoa baserriko biki deukiko ditugu eta galeperrak ingoitugu beteta saio paregabia. Adi lagunak. Bueno, Aitor eta Jose Luis, zuekan esatezune irratia martxan jartzen dutela baserrian, baina ez dantzan azteko olioak, ez da? Asuntoa da, aixerik usatzeko jarrita izaten deula. Urte baten eukion duen... Triskantza behar. Bai, hogeta goi asko eman zizkigu. Hogeta goi asko, zen batetik, hogeta lau zen... Berrogin batetik. Berrogin batetik, erdila, baina gehiotan Bai. Eta musika jarri zuenetik batez? Bai, hori esan zion, musika jartzia hona zala, hori eitzea, pizkat usatu eitzeala. Bai, esate argila jarri, hori eta hogeta lau ordu musika jarrita, o gau ez bakarrik, o nola ez, eunez. Kampo atatzen ditunik. Bale, kampo da, ikuli barroen ez daudenian, ez da? Bai, gauero bazpare barroa sartetu. Txabola barroa sartu, eta goxo-goxo. Eta aldala, izketare haitu da illa. Izketa hauts ezberdinak haitu da itzela. Dio harta ez du ezautzen, hautsa ez dia hoitzen, gauza berdina haitzen da, betire olako animalik, oso errezelo handiko animali nola dian, beti atzea egiten du. Normala. Bueno, gaur, bakizue, behaiek oiaskok eta kapoiak aztitue, erreportaia politazko intzen duten, gaina itezue ja zirugia eta dana, ez da? Ona, gaur, ez bain animali haundila beteko, kapoia bete eta asko jatea gamonetan, gauna pasatza eskigu, eta bain txikillak inaziko gea, bale? Galeperrak ingoitugu, sakar datil eta beste osagai batzukin beteta, gero hemen frutu batzuk eta tipulatxak laseatuta, patata beresi bat, eta konpota bat lagungarri bezala. Jaten zemuz moldatzen zate? Oso ondo. Hau de, saio parega, oia. Hortan ez dugu fainek. Zukaldene bai? Baita. Ona. Adi lagunak saio, pikaina zetorgeta. Bueno, bikote eta lagunak, garatuko izuet pausu nondik noa ebiliko gehan, bale? Bueno, hemen dazkat galeperrak, garbituta daude. Utsa daude ja, ingo deuna da, sartagi batian tipulinak ondo gorritu, irugilarrakin, sagarra garbitu, uste eta erdila, datil batzuke bai, hau betetzeko ez dugu osagak gehiagi behar, ingo deuna da geho belarru zaintxu batzuk bota, eta oingo dugu pixka zukaldatu, ondo goxatu, eta galeperran barroa sartu. Soka batekin pixkatitxi, eta botako jau, hemen dakau jerez ardua, botako jau jerez ardo pixkat, ur txorrota txiki bat, eta laberatu ingo dugu. Labian lagako ditugu iten, eta bitartean jarriko ditugu beste alde batetikan, hemen gurinetan tipulatxak goxatzen. Pixka goxatu dianian tipulatxak, matxak bota, eta goxatzen jarraituko dugu. Baita ere botako diogu ardo pixkat, eta hoia, sukaldatuta da honian ia, hor, geratzen zaigun jukua, ontzilan, baita ere botako dugu bertara. Murrizten utziko dugu, eta behin murriztuta da honian, botako dugu pixkat gibela, eta goxatuko dugu, eta hori erabiliko dugu gero, saltzeatzeko gainetika, bale? Gero, lagungarri bezala ingo dugu patata oso berezi bat. Zer ingo dugu? Egosten jarriko dugu, behin egozita daudenian atea, matxakatuko ditugu, arrautza pare bat bota, burina bota, manga baten sartuko ditugu, eta egingo ditugu, hola, izango bazian bezala profiterol batzuk bezala, baino patatanak laberatuko ditugu, eta atera, eta ere bai lagungarri jarriko ditugu. Eta hori gutxi balitz, konpota bat ingo dugu ere bai. Konpota iteko, ingo dugu azalak endu, bihotzak endu, sartaian jarri, baitare ardua botako zio pixkat, eta hor goxatzen da honean jai murriztean kanelakin da guzti,
ja, botako ditugu intxaurra puskatuta, eta maspaxake bai. Ados? Hor izango leperra oinarria, lagungarri hauek glaseatuta, patata pixkat, eta konpota. Kompleto. Hoi txikila, baina lagungarri asko, Bai. Bueno, martxan jarriko gea. Zen lagunduko zagarra zuritzen? Vale. Bai. Labanakin o zuri gailua nahi dezu? Jose Luis? Labanakin igual. Labanakin, beste labaka zuri gailua, Vale. Eta beste alde batetik, patatagoek bai, ingo ditugu egosten jarri, baina ingo deuna zuritu eta kaskatu pixka. Vale? Hola askarro egosteko. Vale. Eta ni beste alde batetik, hasiko naiz betegarria prestatzen. Vale? Bueno, bikote, urretxun dakazue baserria, ez da? Bai. Zun da urretxun zehazki baserria? Txakolingoa baserria dau, mugitegi industrialdean, gainek alden dau, etxe bat. Vale. Handizi gara bai. Besti danikan, noiztikan zaudete bertakoa, zein da bertan jaiotakoa, zuek bertakoa zate? Ez, hendi naiz izatez donardegi baserrikoa. Vale, urretxu bertan daure bai, zure baserria? Vale. Eta nola iritsi zinean bertara? Mugitegin, lehen zan, bai beste basarri zan, baina gero hori pabelloiak eta intzitzuenen, bota intzuen basarria. Gero egin gendun, etxia egin gendun, pabelloiak gainek alden. Ados. Eta zu, Aitor, nuduztikan bizizea hor. Zu baki beha zure aitagin arreba da, ez da? Alaba harrapatu zenun da, tak, hortxe sartu. Obea ni harrapatu ninen ez da ijortzea izan zen. Baina, bai. Behaie bizi dian, da gu kalen bizi gara. Ordu behio itxeitu txakolinen kalen baino. Bai. Zer gauza iteitu zuen? Kitor, ekoizteitu zuela, bai olioak, oliaskuak, kapoiak, eta baratzai, eta danetik emote jo zuela, ez da? Zarro egiten deu. Zeste zu egiten deu, alaskar bukatuko deu. Lo gutxi igual, ez da egiten den gutxi. Kontatu pixa, zagardu eta dana itezu, ez da? Bai. Jose Luisen etxen nahi zuen, guraso partetik. Beak ikasi zon, da oin guri eakutsi diu, da oin danon artean zehuz egiten dugu. Zer dakazu, esagaztia ondila edo... Ez. Zagazte txiki bat, etxeako kupela batzukin, da listo. Vale, ona. Gero, oliaskon historia. Nola zizan, oliasko, bueno, pentsatzen oliasko eta olioak beti. Kapoiakin nola intzen duten urratzau. Kapoiana izan zen kasualidade bat izan zen. Bai, beti izan dut nik jakitia ber kapoia nola, sekula nola probatze gogoan haugan. Eta hola hain itzala, hola komentatzen nahi zala, egun bat torrezan semea, etxea esan ez nola kapoia jantzun. Bezan, kapoia jantezue? Eta ona omentzion, ez da? Oso, zoragarria mentzion, bezan, arrezkeo ba, proba berdeu ba, nola proba berdeu da, ala seginen, eta zero guztuak gaude, desde luego. Ona, sari asko jatzutako ez, eta kapoiakin gainazu, ez da? Bai, desente bai, baina herri maila bakarri, Santamartian estatzen du bakarri. Nola da txapelketa hori adibidez, zein berda, kapoia eman da ikusi bizikan animalia, o gixauta eman berda, nola dijoa historia? Nola dijoa? Hori, bueno, lehenengo, kapoian barrauke, bueno, kapauta logikamente, baina ezin zaio, ezin du mutilatu da. Gandorrak eta ezin dauzke faltan izan. Osotasunean nio berdu, bakarrik nio berdu, kapauta. Bai, ikusteko garbi, ondo kapauta da, no gaizki kapauta da. Hori lehenengotik. Eta gero ja hortik aurrea, animaliak beha dauken tamaina eta kolorea, bikote izan da, bikoteak, beak osatzen duen bikotea, garrantzi hondikoa da, eta orduan Eta nik horretor, nik uste nuen hori alderantzi zala, nik orduan naztu, nik uste nuen gandorrak eta paparrak mostezita izkiola, eta ondo zeonai kapauta etzaiola azten. Eta kapauta da honai gaxi, jata azten zaiola, eta kukuruku gazteala, eta... Kukurua jo egiten due, gaizki kapauta da honak. Bai, ez da? Bai, baina hori ez da berriz azten. Bai, hortik horregatik dauke garrantzi ez moztuta izatea, ez? Jakiteko, Eta zeba guan oitura hori beti moztia igual? Harta beti kapoia dala. Itxuragatik, ja, ala da, ja, mekortasun hori hartzen du, ez? Ja. Eta gero, ez dakit, haituta duko zuen, hori gaizki kapauta dauna, deitze zaio kaponarra. Kaponarra, bai. Eta goxo geotan dia de bai, Bai, ez dut, hainbesteko diferentzik ez da. Baina igual ez du hainbeste koipe hartuko, ez da hain handila ingo, edo... Nik uste dut igual
dala gehiago testosterona da, tio. Igual sekotxogoa igual gehu leikela. Vale. Infiltrazio maila igual ezberdina igual izan leike. Eta adibidez, kanpenato batean, nola eramatezu ez? Nola da kanpenatuan protokoloa, nola jutea, zer eraman berduzu, zenbat kapoa eraman berduzu, zer hartzen duen kontuan, nola kudeatzen da txapelketa hori? Hori aldez aurretik, ja izena ematen deu, eta behar ematen izue, ze ordutako, egon barra aukezunan, ez? Bai. Da, gero, egiten deuna da, aurretik, bikotek, bakoitza bereak osatzeitu. Zeba bikoteka eraman berda? Iru bikote. Basarre bakoitzeko iru bikote. Vale. Orduan, hori, egiten deu bakoitza bere iru pareke amateitu. Bai. Eta geroan, kaiolak jartzeitu udaletxek. Bai. Eta gero, etortzen da, kanpotik etortzen da, albaiteron bat, horta dedikatzen bat, jakintxun bat behintzat. Eta gero arek ikitu, nota jarri. Eta haren gora beran, egiten dia, gero, salkapena. Eta nota horiek, zer da? Nik bezatzen brillua, gorputza, hankakondo ukitzia, burua... Berdintasuna. Berdintasuna. Bai, bilak izan dut zela, ilunak ardik, baina lanak berdintasuna. Vale. Hoi gertatzen, guk adibes aita amorratu, eta kapoiak eta beti ukitzen ditu baserrean, gaina egite ditu beti, hogei bat ola egite ditu, beha guztari zaio gure semen amagin arreba guzti oparitzen dio bat, aginalduan gabonetan, eta ikustea batzuk kolore argillo bat, bestiak iluno bat, eta arrasa berdinak, baina desberdintxoak atatzen dira batzutan. Bai. Gure kolore berdina ez dekun bezala, oiek... Bagoitza bat bera. Claro. Ondo giztak, Bago hartxetek itxarraka, hemen behitu pixka gorritu deu, irugilarra, botako dio tipulina, olio tanto botako ziot igual. Nahiko nun igual irugilarra beha botatzia koipia, baino ez du hainbeste bota, olio tanto botako jot. Vale. Eta gero zagarra pixate bai, eta hasiko beha, hau txuguntza. Bueno, zemuzu azte hor, ezin jo bez, da? Bueno, txirrik itxarraka. Bai. Ondo aizeate. Bueno, eta kapoia hauek. Zenbat denbora egon berdia azten kapoiak? Ni badakit, udaldea, hortikan ja, laizter astea la historia, ez da? Bai, udaldeako kapauta o kapa hori pasauta baldin badare hobe. Zatio geho, Noiz, maiatzan ordu napila, zuek nola iten dezua adibidez. Txapeldunak nola iten diga, guk ikasi nahi di jauta. Bueno, txapelduna ez da guk egiten deuna da, maiatzen lehenengotan edo nunbait, apirila maiatzen lehenengotan oiasko ekarri, eta koskortzen uzten digu, ustaila erditik, ustaila maiera o abuztu lehenengotan, tarte hortan ireintzen duen arte, kapatzen dituen arte. Zer izango zen, bilabete gutxi gora bera? Ja, jateko oiaskoa, bi kilo eta erdi pasa, hor, ja, koskortu, ja, oiasko desente ainda da hona. Zatio, pixkate behar formauta hon. Barrune potroak endu alizateko, pixkat formauta behar hau. Eta orduan, ja, abuztutik aurrea, oiaskoa behar dago sau, eta behin operazio txiki hortatik osatzen denen, ja, lizentzen hasten da ondo. Eta orduan, horre denbora pixkat behar dut. Gagona eta ondo aiatzeko. Beste, biru, lau hilabete, janda gain, ez da? Bai. Eta erraik nola iten dian, eta ze zaporekin da, ze haragi kolorekin da, ze geho barruko beta, esatea gaun famosua dan hain behietan bilatzean beta, infiltrazioa, eta erra nola ateatzen zaioan. Azkenen, oiasko bada, baino oiaskoa baino gehiago da, ez? Da beste kategoria dauke. Bai, idila, oso izango hau sartzen dezunen, zatezu, hau ez, bada baino ez da, beste gozogoa da, beste toketxo batu dauzke haragi horrek. Eta, bueno. Bueno, eta behai jateko, zein da elikadura egokiena, hola, kapoiak azteko? Bueno, gu ibiltzen deuna da, bai, bota, kontuz berua dauta gura, vale? Zuek ze ibiltzen zuen? Gu ibiltzen deuna da pentsu kompuesto natural bat, ez? Eta gero, hortik aparte, baina adibidez, oiaskoei azteko emate zaioen berdina, edo beste berezitasun batekin edo? Berdina. Bai, baina ona izen barrauke, izan da ila, ona. Kalidadezkoa. Bai, eta gero, hortik aurrea ja, aparte, etxen gaie dauzkeu, bai batzeko, sagarrak,
patata bea, da orduan egin zaio, zaperoa egin du. Eta horre hartu irina asko sartze zaio, eta orduan horreke berrize beste kalitate honeko proteina bat sartze zaio, ez? Vale. Eta horri adibidez bai ite zaio, okio, igual, zue zagardo ite zuela, patxa ere bai botatze jo zue, edo baratzeko, ez dakit, porruan berdiak eta bestiak, eta holako gauzak bai matizkio zu jateko, edo... Porruna ez, da patxak, Jose Luisen anai baten baserriet onarde ira, emate joan, behia jate joan. Gehiegi dia, gu dozkion zehatako, patxak gehiegi da. Baina bai, kalabazinak eta olako danak, egosi eta hartu irinekin geona. Egosita bai, Bai, egosita. Eta zagarrare bai. Zeatikan egosita. Jaten duelako errezago. Errezago jaten duen. Eta oso guztua jaten du, zailo zen dia, Vale. Pentsua itzitzen du, hori da benen, Bai, pentsua alde batea guztu guen, horren horrei eman, da gau. Vale, hau botan bera, etor organikoa. Vale, zagarra bagoaz txirrik itxarraka. Bueno, eta hori, ikusi zuen, betegarria hemen dakat, baina utziko deu pixkat zukaldatzen. Zagarra urtu da dila, zanpatu pixkat, eta gero barruan sartu txukun. Eta bitartian jungo gea, birika tabernara, eta ikusiko zuen, indigo arroza, atakin, earra. Oazen ikustea. Aupa, Joseba, gaurkoan Barakaldoko regato osora etorri gara, birika jatetxera, eta ni Uritz naiz. Birika 2022ko apirilaren 8an zabaldu zen, eta beren izenak adierazten duen bezala, naturaz inguratuta dagoen arnasleku bat da. Beraz, egunekotasunetik deskonektatzeko leku paregadea. Birika proiektuaren atzean, ostalaritza asko maite duten 3 ameslari daude, baina batez ere lantalde gogotsu eta langile gazte bat. Espazio ezberdinak ditugu, hemen lehenengo solairuan eguneko menua ematen dugu, batez ere. Gero baditugu jantoki pribatuak ere, non enpresa bazkariak, eskontza, jaunartzeak, bataioak, lagun bazkariak ospatu daitezen. Beko solairuan, zuzeneko emanaldiez gozatzeko aukera dugu, terraza inguruan, asteburuetan sarritan emanaldi bereziak egoten dira, monologoak, musika, jasa, dantzaldiak eta abar. Eguneko menuaz aparte, 3 menu berezi ditugu. Bata txuletan oinarritutakoa, beste bat eguneko arrain freskoan, eta 3. bat babarrunak hartatz dituena. Aparte, karta daukagu eta gainera gure sukaldaria perukoa denez, peruko ikutuak dituen plater asko jartzen ditugu kartan, bezero kuskuseroentzat egindakoak. Beraz, birikaren nondik norakoak ezagutu dituzu eta orain goazen sukaldera platertxo bat preparatzera. Hemen sukaldean gaude, Jesusekin, eta nola perukoa den, bertako arroz berezi bat preparatuko digu. Hemen gure osagaiak hasteko daukagu okelaz egindako saldatxo bat, soja pixkat, espinakaz egindako krema bat, eta zilandro krema bat. Arroza baita, atea plantxan markatu dugu, eta gero labean bukatuko dugu. Arrautza, eta gero piper gorria, iderrak, azenarioa, perejil pizkat, errefautxoa eta binagreta bat. Arrozari pizkanaka osagaiak gehitzen hasiko gara. Errezeta honek Peruko Txiklano herrialdean du jatorria, 1860 urtean eratu zen eta. Peruko sukaldaritzaz aparte, normalean Euskal Herriko sukaldaritza tradizionala dugu oinarri. Gure bezeroak gehienak tradizionalak baitira. Gaur adibidez, gure eguneko arraina lupina da. Eta horrez aparte, egunean zehar pintxoak ez dira falta gure barran. Azpimarratzekoa da, birikan egiten den gozogintza guztia etxean egindakoa dela. Adibidez, azenario asko tarta, gazta tarta, kanutilloak, zagar tarta eta abar. Arrozaia prest dago paellarara pasatzeko eta beraz, orain ahatea sartuko dugula bera. Olio pizkat botako diogu paellara. Bukatutako arroza ere paellara gehituko dugu. Labetik atera eta gero magreta
ebakiko dugu, eta arrozari ahate izterra eta magreta gehituko dizkiogu. Arrozari gehitu diogu ahatea eta arrautza, eta orain bakarrik geratzen zaizkigu azken topinak gehitzea. Gatz pixkat, ez gaude ohituta gure inguruan arroz berdea jatera, baina behitu zelako itxura edarra daukan peruar jatorriko platerronek. Aszenarioa jartzen ari da, eta bukatzeko nola ez, Joseba, perezia, ezin zitekeen falta. Oso ondo, Joseba, hemen gaude Birikako lantalde guztia gure platerrarekin, eta gu ezagutzera etorri nahi baduzun gonbidatuta zaude, hemen Barakaldon, Regato auzoan Birika jatetxean. Agur, eskerrik asko! Hau Pauritz eta kompainia, ze itxura arroz horrek, nola herriu magreta organo moztuta, baita ere iztarra, ai ama, ze itxura horrek bai. Katxiz la mar, Gurek ez dukerra betako, Oide, kaberroi ainako egite joan, saiatuko geha, bezarkada bat, eta horrela jarraitu. Bueno, gu jarraitzeko lanen. Oida, Jose Luis, hori inbezozuna, pusketetan honea botako deu, eta hola errezago ingoa, botako jo jerez ardo pixkat, eta hor jarriko deu murrizten kanela pixkatekin. Eta baita ere tipulatxe hauek esan dugu jarriko ditugula, glaseatzen pixkat gurin horretan, garbitu gaituk hauek gaitu, vale? Garbitu eta arditi moztu, vale? Beste gabe. Eta jarriko ditugu, beste sartagin batian, betu hauek ja, hile inda dago, betu, zagarra, hartuta jaula, biuna daula, guain, sardezka batekin hola, onisekin bertan hola, ondo zanpatukoet, eta ea ingoitu leperrak bete, vale? Bueno, hau nire kontu, eta hoi zuen kontu. Bueno, eta zuen, nola sukaldatzen dezue kapoia? Bueno, gu kapoia kasi beti erreta jartzen. Erreta, labian. Bai, laben. Osoikan, bete gabe, eta... Igual zagarren bat, olimoien bat oso zesartu barroa edo. Gehienetan bate gabe. Olio beharrik ez dauke, gatz pixkat eman, eta batzuri irulau bat batzuri ale bandejan sartu, eta labea. Eta barroa. Eta holaxe. Eta gero beste batzutan, ba... Zenba demore emate joko, jaskoan hilea bikoitza? Bai, errez, Bai, iru ordura juten geha, Bai. Eta gero baita ere egiten dut, segun, batzutan beteta, sagarra eta aran pasakin. Aranakin, bale. Bai, eta urare, jende, lehenengoz jaten donantzako, ba igual gustatzen zat gehiago, lehenengoz jaten doantzako... Pixka berezitxo, aranan gozotasun horrekin... Gehiago potentziatzen dezu, beak dauzken gozo ikutu horiek, ez da, orduan hori egiten dut. Ona. Bai, eta zu, eske zu sukaldaria izan dagoa zea, ez da, etor? Bai, gazte denbora, bai. Horri bilik sukalde mundun, bai. Nondi noa, zenbat denbora bilik zinen sukaldari bezala? Lau bost bat urte, bai. Lau bost bat urte bai, Bai. Lehenengotik umetan lagun baten jatetxen, Valentinan jatetxean. Eta gero ja sukaldaritza eskola junitzen oinatira. Da gero handik, Zelaizabalen bertan, oinatin bertan, egin itun beste urte batzuk bai. Lanen, da gero ja handik seitun ja gero hasi nintzen fabrikan. Zebatik laga zenun sukaldaritza, zebatik hartu zenun fabrikan? Ba, probatzeat jo. Sukalde mundun gehiatu aurretik ja betiago, probauzazu eta gustatzen zaizun, da horre... Urretxu Zumarran zeon enpresa handi bat, ArcelorMittal geho itxizanan sartzeko aukera izan gendun. Eta sartu ginen, da ana 17 urte enitun. Eta zu, Jose Luis, ja jubilatuta zaude? Ni jubilatuta nago. Jubilatuta zaude? Bai. Noiztikan, da zure bai, ze ibilitza, sukaldari izan dago zea, ez da nire... Baserrein, onun indezu lan azu? Danen, toki danen. Danian? Bai. Da, denpora librea badauket, eta horri biltzen ez, bateko... Oliaske jana eman, kapoie jana eman, baratzen da, beti. Aspertua beti zehose dago egiteko bai. Beti zehose, gu esatun da baserren, beti zehose ingabe ustek. Bai. Baserren lanai utzik ez daio, guzko eta sekula egiten da. Da honien antzazin jazia, eta bestela, zuek eta moztu berria, eta bestela, oliategin azpigin. Bueno, Aitor, eta zein da geho beste errezetak dituzuna, zer da gehien gustatzen zaizuna?
Ni lapikoko sukaldaria naiz. Lapikua? Lapikokoa, bai. Eltze azkarretzei gustatzen? Ez, eta, bueno, erabili beharra dago, baino albaldin bat behintzat gustatzen zate. Denbora, lehenako sukaldari kutu hori, ez? Vale. Kasi ekonomikan iken dana, ez? Vale. Eta reposteria eta hori zuentzat. Alubias al olvido, eta holako gauzak, ez da hor bazterria garri. Al olvido parece. Parece. Al olvido parece. Bai. Baino, bai. Hori, sukalde tipo hori gustatzen gehiena. Eta reposteria naz esan dezu? Reposteria netzako oso zehatza izan beharra dau, eta ez da gipa. Enaiz guztua ibiltzen, sekulatza guztau. Igustatzen probatu beste pixka, puntxo eman, ez da? Eta rezeta izaten dira zabalagok, ez? Egun baten, igual pikante dauke urrengon gutxigo, eta ez dakit, entretenitu bezala egiten naiz gehiago. Sukalde tipo hortan ni, Vale, bai, eta hala, eta gila esan, ikusten zua zenien, begi hobeto kudeatzen dezu, eta nire amagin arreba hola da. Eta arei ez dio zugarriko eltze gaina bildurra ematen dio, eta esategu binu izustu lehin, da ez da fidatzen hor barruan segertatzean. Esategu, hor barruan dauna, ni, beste txetako. Bueno, hemen txe, hauek bai, erditik amostuko ditugu, bale? Eta, bueno, berandu xio botako ditugu, ze aurrena emango jau tipula txai vuelta eta vuelta, eta hemen, Jose Luis zagarrako nea bota, bale? Berta botako diu kanela hau, erditik mostuta horrela, eta botako diu jerez pixkat, eta martxan jarriko dugu. Eta ze guztan zeik, orduan ze gaiz, karrilerak itetu geharrak, egoiteiz gehiago aiz gixau zankarra, o saldak, o arroza, dani matea hori bai, hori igual dit. Arroz bat, o porru patata batzuk, o batzu isopa bat, igual dit. Gero, hori, aragie o eiza asko gustatzen zat, jartzea, eta holako gauzak igual. Eiza lahatze gustatzen zaik, eiztari jaize bai edo... Eiztaria naizen, gustatzen zat. Txakurrakin oila horretan ibiltzea asko gustatzen zat. Orduan eiztaria, hori izate eiztarian topa ekela, txakurrakin oila horretan jutia, ez da? Topa ez dakit, nire behintzat hoxe gustatzen za gehien. Jugun da txakurrakin mendin ibili eta bakarren bat bila bezkeo, bale. Balekua, gero, bota, ez ditu inbeste importa, bai? Ez, etxen nahikoa jan daukeu, oila horra bota beharrik, gustatzen zaizu. Baina behin kazuelatxo bat egiten dezunen familiak horti aurrea, baztezu behar, ez? Ulertzeit, bai, askotan, iteitu, bai, dozen erdi bat arrabatzen betu nahiko eta soberan, ez da? Gero bestela, oparitu inber, erregalatu, jendia lumauta estik nahi, dana triskantzak. Ez, nik hori. Nire urteko topean ni neutzako nahi izate 6-8 bat gehienez. Beste gehiago behaz. Eta batzutan nahiatzen naiz, eta beste batzutan ez. Txakurrasko aldazkazu, ose? Hoi momentu niru. Iru. Vale. Bat gutxi dala beti. Bat gutxi eta gaina zarra gazti ere gutxi ber, eta beti horribili ber, ez da? Bai. Hola hitzen gara. Vale, haure martxan jarriko dugu hemen. Oso ondo, Jose Luis. Vale, jerez ospin pixka botako jau. Vale. Hone bai pixka botako jau. Kusi hemen gurinetan glaseatuko deu, eta ardo gozue bai botako jo. Vale, haure, dantzan. Vale, hain berritenek lotu. Hemen itezio peixkito bat horrela. Gazito ahorkado bat esateana. Noltezio, buelta bat. Bi. Eta ordu niteuna da honek ja. Ahorkatu. Hori iteko, arrantzali zen behar da, Bai, arrantzali. Eta hemen itezio tenen ja, hola, harrapatu. Gio simple, hemen huelta bat txo bat eman hola, eta berriro lotu hemen. Eta hemen ditezio guait, giratu, eta harrapatu. Txak, giratu, eta harrapatu. Eta hoia harrapatu eta sekat. Espero, eta normalen, ipurdi aldea oso ondila lehenka zulua eta jostorraz batekin ondo jarri, baina bueno, hau holaxe ondo geldituko dira. Ingo deuna da, esan deun bezala. Hemen txekarri bilak, vale? Gatza eta piperra botako zio, aurrio tanto batekin. Oso ondo, hemen gatza. Ondo emango zio, ondo manatzeko. Vale. Beste aldetik ere bai, olio hartu, triki. Vale. Eta izian zeibiltzea, hemen dikan, o kanpoa jutezea, edo... Dana bertan. Dana bertan. Bai. Urretxu zumarra, lehazpi,
Ez itxaso hor inguru hortan. Vale. Oierri nola garai hortan. Dana kilometro zero. Bai, gufitzatala goiz, danaki. Ondo. Bueno, eta Jose Luis, zuze gauzet dituzu, baratza eta bakit oso amorratua zehala, ez da? Bai, Bueno, hori labea, bale? Bai, gustatzen zait, eta gehiena parten gustatzen zait landara neonek ateatzea. Vale. Bai. Osea, hasi jatea, bestia egin, datan ziklo guztia eman, ez da? Ziklo guztia, aldana dago, tomate, piparra nikoa zaila da. Baina letxuak eta kalabazak eta hori danak etxen. Dana asitikan, Bo zaila da, porque gaur egun dana bibero jutea, eta txikiak hartu hasita, eta aurre egitezu, eta zitezu, beti letxugon bat utzi azten, o hunditu dana utziko dira. Oloratzia, eta asikatea, eta dana. Prozeso naturala, esaten da bezala, eta... Eta zitezu, letxuga, piperra, tomatek, asak, kalabazak, danetik itean dezue. Bainak eitxikura zitziketa, tiesto txikitzen jarri, da pizkate indartzen dianen, lurrean. Lurrean sartu, eta bibero txiki bati, no zeitezu, invernadero txiki batekin, nola enten dezu hori? Bai, plastikokin armazte bat hori preparada, armazoia, eta haren azpin. Vale, ona. Bueno, hemen behituko dugu, patata hau, haber bihundu zaigun. Ni uste, behitu, iten nahi da, baina, beste minutu pare bat utziko nizio, xamurra egoteko. Behitu hemen tipulatxak eze kolore hartzen nahi dian. Botako ditugu hemen matzak. Eta ingo deuna da, bitartian jun zornotaraino. Eta zornotan indizue alfajoria baldak izue zer dian. Hola, pastela, gozo-gozua, argentinarra. Gauza, egarra. Guazen bertara. Kaixo, eguerdion, Joseba, Maurizio da Itziber gara, hemen gago Zornotzan, bertoko gian, eta gaur etorri zara gure okindegia ezagutzera. Ongi etorri! Bertoko gia ireki egin duen orain dela urte bete eta erdi, gutxi gora bera, eta proiektu hau martxan jarri genuen Mauri eta biok. Gure ideia da jendeari transmititzea apur bat guri gehien gustatzen zaiguna egitea, ogia dena. Alegitzen gara inguruko produktuekin lan egiten, eta baita ere ogia egiterakoan alegintzen gara zaintzen prozesua. Erabiltzen dugu ama orea eta fermentazio luzeak, eta horrela lortzen ditugu ogi osasuntsuak eta gozoak aldi berean. Ogiaz gain ere lantzen dugu gozogintza. Bai gozogintza tradizionala, baina gurera eraginda eta bai argentinar gozogintza. Destakatzeko bai egiten ditugu bertoko produktuen barruan palmerak, magdalenak, opilak, eta gero argentinarra aldetik bai lantzen dugu alfajor argentinarrak desberdinak. Maizenazkoak, txokolatezkoak, eta orain nahi badozue joango gara ikusten nola egiten ditugun gure alfajor santafesinoak. Eta horretarako daukagu alde batetik santafesinorea, 2 eguneko prozesua darama, eta ja hemen presatzen dugu ore bezala, gero ukiko dugu merengea, eta bestetik ez negozoa. Lehengo eta behin, orea laminatuko dugu oso fin, eta atarako ditugu biribil finak, diametro txikikoak. Jatorriz, alfajor santafesinoa, santafeti dator, eta hasiera baten postre bat zen, tamaino handikoa, baina denborarekin tamaino txikiak egiten hasi ziren, eta garrantzi handi hartu zuten, eta oso ezagunak egin ziren, bai Santa Fen eta Argentinan, eta hortik aurrera fama handi hartu zuten Argentinatik kanpo, eta orduan tamaina txiki horieri hasi zaiakien ditzen alfajor santafesinoak. Normalean matearekin hartzen dira. Azukerazko postre bada edo gozoki bada, orduan matearekin apur bat bajatzen da azukre txute hori. Egia zan oso harrera ona izan dute Zornotzan. Hasiera baten ez ziren oso ezagunak izan, baina denborarekin oso gustokoak izan dira. Osoen artean egia zan, gehien arrakasta duenak, palmerak oso gustoko dira, eta bestetik, alfajor desberdina deko guzenak, horrek ere egia zan arrakasta asko dute. Eta hogien artean, gehien arrakasta duena da makila eta txapata. Direla barra formatuan bezala, baina apur bat matiz desberdin batzukin. Listo ditugu gaietak, eta hasiko gara montatzen alfajor santafesinoa.
hasiko gara jartzen esne gozoa, kapaz-kapa, 3 kapa egin arte, eta orain montatuta dekogunean ja 3 kapak, merengarekin marraztuko dugu ondo, dena ondo tapatuz, eta listo. Orain dela 4 urte ezagutu ginen, kindegi batean, beti izan dut pasibazko mundu honegatik, eta bera, 3. generazioa da bere familiakoa, bere aitite eta birra aitite izan ziren okinak. Egia esan elkartu gaitu asko daukagun pasioa profesio honegatik, ezta? Eta orain labean sartuko ditugu zikatzen. Bueno, Joseba, hemen dekozuz santafesino alfajorearen 2 bertsioa, bat tamaino txikian eta beste pastel tamainoan. Hemen gauz, bertoko gian, eta badakizun gauzen, nahizunean hemen egongo gara, Zornotzan. Venga, eskerrik asko, agur! Bueno, hemen txe. Inditugu bakizue telebista magia pixa diteula beti, eta bego, 35 minutu eukitugu, Beitu zeitxura, hemen gozukuk esan deukio nea botako duela, eta hemen murrizten jargo du. Eta azteko eta behin, Maurizio eta Itziber, eharra indezuena, eharra gozo gintzaiten zuena, eharra ogileak, eta ze proiektu txukuna. Ea, etortze zean honean erekin, noiz, kosinatzea pixkat. Bueno, besarka da hundi bat. Hemen txe, bota deu zuku horiek bertara. Guain horrei egurra emango zeu pixkat. Murrizteko eta zapore danak bertan gelditzeko, eta ere bai, atan gibela otako jau, fa pixkat horrea, bale? Hemen, beitu, zagarrake bai, ikusiko dugu nolako biuna dazkaun, hemen zanpatuko dugu, eta beitu ja, zanpatu eta biun xamarra daude. Beitu, ingo deuna da, kanelak atea, golpe bat eman birringailuakin, eta hemen inbiar dugu pare bat gauza. Beitu, bat. Esan dugu patatak zukatu ingo deula, patata berezio jekiteko, bale? Bale. Horu nahitor, i horrekin jungo aiz. Botako ekao, bolea, ingo bolea, baso medido ronta, botako ditu 2 arrautzak gurina, eta dana birrindu. Eta ingo deuna da, gio, mingaina batekin, manga hontan sartu, bale? Laguntza berbaek eskau nik helduko jatola bestela. Txamatu zuze. Bale, goian atxo bat eman goit, hemen basekat bat haunditxua, haunekin moldatuko ez. Bai. Eta zu, Jose Luis, ingo jazu, hauek pixka pusketa batzukin, bale? Esan dugu, konpotan barban sartuko deula, baina oso idean berren, labanakin golpe batzuk eman da. Bale, eta ni izan bezala inberdetena da hemendikan, ja kanela hau bere zaporek eman dizkigula, hemen jerezakin ja murriztuta, eharra indeu. Konpota salia altzeate, baserretan beti jatea konpota, ez da? Bai, ni guztoko de, bai. Baina errez izarrak egin dagoa, Errez izarrakin, ez da? Goldenakin light, no? Ondo. Eta, zagaztin artene bai errez izarra eta zuenak etxeko asko dakazue? Bai, guk urtea lanen etxeko zaharrakin moldatzen gara. Aurten gutxi biliek, ez da? Lehen urtean galanta, kosetxea, ez da? Lehen urtea oso ona izan zen, baina aurtengo martxon azkenetan egin zitun lur da izotzaiek dana, lore dana errezitun da. Dana bertan bera. Eta hoi adinez beti izatek ziklikoa ekela, ez da? Zagarrona. 2 urtean behin hori jala zagarrona gutxura bera, ez da? Bai. Esatu leheno gara baten, oain zahardu itiena urtero, arraru dala. Leheno zahardutan, baserretan 2 urtetako itezala. Garai bati. Bai, lehitekena, bai. Nire zauperan ditzet, nik ala zaupe, 2 urtetik behin. Zaharra ona. Gio ja bota horrea, baitu paxa ja botako ditugu. Hidratatu da dira pixkat, baitu honek botako du. Golpetxo bat. Hemen jo nik hemen beste mingaina batekin gu guelta. Eta hau ja, hemen dazkau, goxatzen. Eta urpizka geratu bada, mas paxak harrapatuko behor gatu da nura. Eman egurra, lasai. Horre botako jo da gatza, ez dizut esan. Gatza botako jat. Eta eman lasai. Oso ondo, haure bai, hemen murrizten, baino temperatura gutxikin. Nitxak, eta aurre emango zegoen. Eta, sartu beretena da, gibela pixkat bertara. Berda. Nihua, haure, kanpora. Dana, hau, honekin nahiko eta gehiek izango da. Hau ze sartuko zion. Txak. Hau, pusketetan in, eta bertan murriztuko da dana. Bertan dana naztuta geldituko gara. Hola, xe. Eharra indi gaurkoan ebai. Eharra sustantzi jamaten egituena zuku honei.
Usaia bintzate harra, Usaia harra botatu, ezta? Ondo. Vale, hau, listo, eta inbertzutin ari bai, gatza tanto bagota, etxet eta bota lehena. Etxetik eite ez deuna egia gu gaur egiten hemen usaia hartzen. Etxetik beti ikusi Saioa gustatzen altaizue, saioa asko ikusten aldezue. Bai, gure etxen egunero. Egunero, Bai. Zukal herrian, da historias abokados, baserriz eta baserri biltzen naizen hori ere bai. Ni hor aukera gehiago izaten dut, zatio lategin bazkaldu behar izaten dut, eta orduan eguardikoa ikusteko zaile dut. Vale, orduan zu historias abokados ikustezu gehiago. Hori bai, hori igandero. Igandero? Ba, igandetan lasa ioteko, sofan eota, gaur egun baino lehenuo, bueno, teleberria baino lehenuo, txak, historias abokados, zailo egarra, gaina, baserri, nahi pillo gustatzen zaite, ni jute naiz, eta gero ikusite zailua gaina. Bai, disfruta ditezu. Bai, heldu horrela, eta laguntuko ibotatzen horrela. Vale? Bai. Venga. Iriki pixka gehiago, oidek. Bueno, eta, Aitor, kutsilloa balekoa izan aldia, ose? Hortako pixka berezia naiz, oso berezia naiz kutxillotako, bai. Hori hor gauzat, bai. Sukalde mundutik eta karnizeri mundutik dauket hor ikutu bat, eta hortako oso berezia naiz. Bai, eta zer berezitazu, nahi zantziatek sozialia jute zine, irela manekian bat ditukela. Bai, ni jute naizen, ona naiz atrebitu kutxillokin etortzen. Baina... Punta moztu bertzio, dezziotela moztu. Vale, hau puntxak enduko zio, hau listo. Vale, hau kenduko iten mendikan, eta bota hemen. Hola, profiterol txiki batzuk bezala, vale? Oso ondo. Vale, oso ondo, haure listo, hau sakarreta. Beitu hemen honek zeitxura hartu duen. Bueno, utziko deu pixka fitu ditu. Nik uste murrizten utziko deu pixka gehiago. Honea bota ja, intxa horra horiek. Feitu ja konpota nola gatu zaigun. Oso ondo. Hau listo. Haure listo. Oso ondo. Beste gabe, galeperrak prest. Hemen guarnizioa prest. Oidek zukaldarian eskoak akena itoz. Ja! Pastelenu emateketa. Eskerrak pastelak ezitzen nahi. Eskerrak. Bueno, ingo deuna da, oantxe, hauek labian sartu, 10 minutuan ingo dira, eta oantxe gatoz, platera aratzea. Bueno, hemen txedakao. Hola, eharrak india. Ingo deuna da, hau itxali. Beitu bereziak, Patatak, Itxura eharraki. Eta hau sartu indietut barroa hor kanpoan zeuden, ja 10 minutu zikoazten, eta gizue platereako gauza bero atea berdiala, eta ikutu bat eman zio. Oain, platera bukatzeko. A ber, azteko eta behin, hemen, Jose Luis egin du, konbota. Ibakarrik indekau, Hala, Hemen jarriko ju, hola, izkina baten lagungarri bezala. Bale, hori bat. Gero, hauek, bero xamarrean goitu, baina, bueno, pasteleruan esku ezgandik, okinena eta trak. Bale, lau bolako, eta guain amaitzeko historia, hartu goit, sardezka batekin, jarriko jo hemen galeper bat, bale, horrela xe, agonea, eta hau, eharra ziok hemen, dana murriztuta, konzentratuta. Usaia mundiala. Eharra. Eta hoi jaben gozio, hola, gainetik gota. Alo loko esateken bezala. Ona. Hola, botako zio, saltxa hori bai, pixka bakarrikan, eta amaitzeko historia. Aitak esateziak, ezai despistatu, Joseba. Perezila guri jaten eman ziuga askota. Bueno, eta hemen txegarriko ju, barroa. Bueno, hemen txedakazue, gale perra, tipula txata matzakin, eta patata bereziak, eta konpokta. Bikote, mila esker, honea torteratik, jarraitu baserriko kontu guri erakusten, ikasteko asko zekauta, bale? Bueno, lagunak, bihar arte, ondo pasa.